Kantu honek badu bere historioa, honen egileak egin zuen eta izena zuen Ligex, Xibero Tarrazen, honen kantu honen egilea eta 28 urtekin hil izan zen, mutiko hau. Eta hil hain zin, emana zuen kantu hau, etxemplua emana zuen eta gizon, bi gizon bazirenak, elgarren lagunak, elgarren hauzuak eskolerrien Xiberon, eta hainitz Xiberotik joan ziren bezala, bat joan zen Parisera bere biziaren egitera, eta beste gelditu zen eskolerrian. Eta joan zen ean Parisera, beste ura. Hau da, Parisera joan zena, txapelekin etorri zen eskolerrira. Eta bere eskolerriko boneta utzia. Eta kantu da horren gainean, eta Parisen ibilia badu espantu frango eta eskolerrin geldituak ez da hain segur eta Parisen hobiki izan edela gizon bat. The song is written by a young man in Xibero who had a friend that went to Paris. And when he returned from Paris, he returned having left his boneta and he wore his hat. And the song is about how life is in Paris compared to the Basque Country. Vicente Inchauspe and Fabio Lizigaray. Iragan egun batez egin dugu irri, hortaz nahi daitziet eman zen bait berri. Parisetik zintzaiku bidaiez betidi, urte bako txeginik fortuna iduri. Aguetan nola iz betidik aizua, ene hau denborako kantuko aizua. Iragandu korduko denbora goxua, eta hija beraztu ez baizo zua. Parisetiko aluzien ikustera, anuntza bizikutuk adiskidetera. Iarek ikusten duk egin jatazpera, txapela ez harria dutik behera. Txapela baduk bena, barnekoa, non ertzidu buneta eskuan errikoa. Xapelorek ez daiek edertzen kaskoa. Eragardi, astodok astoa. Zasorik lai duen bat ere, anezagutzen diat anizko handere. Itxilari sogine zaberaz baie, ez kunturen ahaluk eze handezere. Haren baduk ideia ona ezkontzeko, lagun frango badukek hortan segitzeko. Ofizio bat balitz Parisen hartzeko, aberatx izan gabe alfer bizitzeko. Ez duk ez ibezala lanian akiten, lan hanpleza gurrituk irian aukitzen. Hene hori hasinuk Parisen bizitzen, arruaren sokoan hoskien aukitzen. Ofizio edera, oskiak itzale,
sa e mastia, si da se salzale. Auradinen saizie, go se mascazale. Uziren duc parise, ahalbe saizale. Ni janahi nukegon, bune da cascua. Oh, it's a pen, Aksowski, held on.
Să-ți fie
Chris Peter, Dave Peter, and Dave and Tumsta. He also did things from the heart. They're going to sing a song called Goiko Menyan. Goiko means on high, and Menyan mountain. So on the high mountain. Let's give them a big hand for Boise, Idaho.
Thank you.
Why do do? Vicente Inchaste, pentru gitară aici. Eta unek kantatuko du, kantu zahar bat, Lorea Gudar. Ezi, da, ce-am
Thank you. Thank you, Vicente.